Gaurkoan torradak prestatuko ditugu era errex eta azkar batean. Zuen gonbidatuekin bikain geratzeko era erakutsiko dizuet. Hasteko horrelako molde ogia erabiliko dugu. Apurtxo bat lehorra badago, hobe. Esate baterako, egin baino 2 egun lehenago eros dezakegu. Zati zabaletan moztu ondoren, iskinak kendu eta laberako balioko digun ontzi batean kokatuko ditugu. Ogia bustitzeko hurrengoa irakin beharko dugu. Esnea, azukrea, kanela eta limoi pixka bat, gainarekin. Ogia ongi busti dugu, beldurri gabe, dena ondo estali dugu, kutsararekin ere lagundu diogu, eta horrela gutxienez 3 ordu utziko dugu xurgatzen. Gau guztia balin badago, hobe. Eta orain bai, goikaldetik azukre beltzarekin beldurri gabe estali. Eta jarraian, labean, 180 gradutara gainerre egingo ditugu. Horrela, 5 minutu nahikoak izango dira, baina nadi, ez daitezen erre. Jarraian, osagarri moduan hurrengoa prestatuko dugu. Zartai batean, laranja zukua, azukrea, eztia eta laranja azala ipiniko dugu. Baterean aurkezpen txukuna egin eta nahi izan ezkero, helatu bolatxo bat jarri ezaiokezue.